Aldaketaz mintzo gara Euskal Herria Bildun azken urteotan, aldaketaz mintzo da kalea azken hilabeteotan. Aldaketa badator, ikusten dugu, erreala da, baina orain aldaketa hori eraikitzen hasi behar dugu. Horrexegatik, gaur Euskal Herria Bilduk aldaketa horren parte izanen diron gizon emakumeak aurkeztuko ditu. Ez da lista soil bat, ez da izen bat besteren etxetik jartzeko jarduera bat. Gaur, hemen diren 50 pertsona hauek aldaketaren protagonista izanen dira urrengo hilabeteotan. Beraien gana, izanen da kaleak luzatutako agindua betetzeko lana, aldaketaren agindua egi bihurtzeko lana. Eta guk, Euskal Herria Bilduko kideok, esan behar dugu prest gaudela. Prest gaude aldaketaren indarra bultzatzeko. Prest gaude gobernutik Nafarroa Berria eraikitzeko. Eta prest gaude ere parlamentuan ekimen politikoaren bitartez aldaketa hori errealitate bihurtzeko. Hemen aurkezten garen lantaldea anitza eta desberdina da. Sektore ezberdinetatik etorritakoak. Militantzia politikoa, sindikala, soziala, euskalgintzatik etorritakoa. Prest dagoen taldea da, gogo bizi zurrengo hilabete hauetan aldaketa eraikitzeko. Euskal Herria Bildu aldaketaren bermea izanen da. Horrexegatik, argi utzi nahi dugu, gure eskuetan dagoen guzia eginen dugula UPN gobernutik ateratzeko eta bestelako aro politikoa irekitzeko. Eta garrantzitsuena, denon artean eginen dugu. Nafarroako jendartea aldaketaren benetako protagonista izanen da. Beraz, orain arte bezala, herritarrekin estu-estua lanean jarraitzeko animatu nahi zaituztet, Nafarroan aldaketa errealitatea izan dadin. Une honetan, aldaketa hitza aho gehienetan dagoela, guk argi eta garbi esan behar dugu zer nolako aldaketa nahi dugun, eta nortzuen artean. Argi duguna da, aldaketa izanen dela, arlo guztietan sakona, sozialki konprometitua eta erregimenarekin zerikusirik izan ez dugunen artean eraiki beharko dela. Berriro dio. Guretzat aldaketa demokrazia da, herritarron boterea da, eta horretarako herritarron hitza kontuan hartu beharko da, eta herritarron erabakiak errespetatu beharko dira. Erabaki dena aldatzeko, hori izanen da gure iparra. Nafarroari buelta eman behar diogu, eta honekin Nafarrok irabazi behar dugu. Oraintxe da unea, eta Euskal Herria Bilduko kideok prest gaude erronkari eusteko. Zuekin guztiekin, aurrera eta irabaztera.